Aniere Irribarrezen elkarrekin afaltzera joan ziren azkenaldian Tom goiti berako latze zegoen. Antxoto txiki borobilen atzetik begiak gorriturik zeuzkan eta munki urak zintz egiteko eusko oial baten tamainako zapia eraman zuen. Ia afari osoa zapia sudurretan zuela pasotu zuen. Bere zorrigaiztoaz txisteak eta pasadizoak kontatuz hainbat algarra eginarazi zion Angieri Tom adiskide minak. Lana bukatu bezain, laster Josebak Arlemerako bidea hartu zuen, egun tamarkalean metrotik irten eta Gregori egoten zen tabernara abiatu zen. Fatxada apal eta zarkituak hiru osagai zituen, neon argi berde eta gure koloreko letrero antibat goian, The Seven Heaven zazpizegua izenarekin leio zabala beraria ziluna, zeinek erdian zeraman Miller garagardoaren anagrama, odi argidunez eta egina eta taberna zabalik zenean beti piztuta egoten zena, eta azkenik atelodia distirarik gabeko ferra, batzuekin apaindua eta pintura esku bat behar zuena, ateak igarotzean garagardoz, alkoholez eta izerdiz, nasturiko bero lainoak kolpatu zuen, argi motelaren inguruan gorputz ilunak bueltatu egin ziren bisitaria ikustatzeko, eskuin aldean agur eta gazte batzuk ukondoak mostradorean jarriak marihuana erretzen, ezker aldean mahaiak eta horietako batean Gregori bakarrik beraren gana urbildu zen eta elkar agurtu ondoren jarri egin zen, mahai gainean utxik zeuden hiru edo lau garragardolatak bazterreratu eta beste bi eskatu zizkion zerbitzariari. Tabernako bezeroek denak beltzak, hasierako kuriositatea haze ondoren nor ziteken zertara noren gana gizaki zuri ura berenean jarraitu zuten. Gaur ez alduzu entzulerik izan ditut. Garagardo hauek ordaindu dizkidate, erantzun zion Gregori, harritzekoa da zu hemen izatea. Garagardo latari aparra kanporatuz zitzaion irekitzean, Josebak klink egin zuen, espainaz lehortu eta goizean gertatu zitzaiona hasitzen kontari. Gregori kezkaz mugitzen zuen aldeetara, azkenik biak izilik geratu ziren. Norbaitek 25 zentagoko txampona bat bota zuen diskon jogairuan, 50ko hamarkadako jukebox ortera eta deigarrian eta Diana Rocksen Muskla kanta bareiatu, nahastu zen bero edari eta zigarro usaineko taberna betegari hartan. Nire ustez kokaina asuntua da, azpimarratu zuen Gregorik emakume hori nola du izena, Katerin hori sarre banatzaile bateko adarra izanen da eta bere burua agerian ez jartzeko zu erabilin nahi zaitu. Hori ergelkeria da, nola erabil dezake droga sarre batek nik bezalako arrotz bat. Eta kokaina hori kokaina izatekotan nire ganatuko banu edo poliziari esan banio, burukeinuz ukatu zuen Gregorik.